oso baldintza txarrak harrapatu genitun, eta batipat oso ondo egokitu ginalako baldintza horietara, ezta? Hala ikusi zuen Igor Makazta akordioen estreinaldia. Lehen eguna izanik, jakina ingurutara begiratu behar, ondoren zetostenei eta aurretik aritu zitenei. Ez zuen aparteko ustekaberik somatu. Aipatzen genuen ligasi aurretik ere, lauzpabost talde geundela pixka bat, agian besteen gainetik, egon gintezkenak pixkat igual, era regular batean, eta nik uste eta gertu ziala, ez da. Aurreneko urratsa baino ez dute egin, bidea luzea da, baina konturatu orduko iraila gainean izango du. Hortxe jarrita dago talde gehienen asmoa, baina aurtengo lehen liberrak ez du liga bastatu nahi, inoiz irabazi ez duen garaikurra alegia. Baldintzak ere ematen dira, taldea zabala izateatik agian, irailera ondo iristeko eta ligagatik ere apostu egiteko. Talde sendoa sortu duelako eta azken urteetan behetik gora datorlako, zurrumurru gehienek favoritotzat jotzen dute Igor Makaztagaren kuadrilla. Entrenatzaileak berak ez du gaizki hartzen, egindako lan onaren ondoriotzat baizik. Favoritotzat jotzen bagaituzte, gauza positiboa bezala hartzen dugu, ezta? Nik uste besteak gure lanean zer ikusten dutelako dela, eta nik uste gauza positibo bezala hartzen dugula.